bai lehen, bai orain eta bai beti, arrona gola egin dudanaz, eta bai militatu izanagatik, oza, izanaz. Zazpi eta mila eta sortziko ba, urteak, oza, gazte mugimenduarekiko kriston urteak izan zirela. Eta mugimendu hori ba, gobernuarentzako kriston oza, era, una tapia, ez? Orduan zerbait egin behar zuen, eta horregatik etorri ziren nahin beste atxiloketak. Laurogeita hamazazpitik ez ziren olako sarekadak ematen. Eta orduan, 1987tik aurrera, ba, ez ziren egonez atxiloketak, ba, sortu izan zen gazte mugimendu bat, ba, itzela. Ez. Eta hori ba, argi ikusi duten ba, hemengo gobernua eta bai Madrid gobernua, hori aurrera jarraituz gero, ki ba, zen imparable. Ez. Orduan, lo más efectivo, kortar de raiz eta holan nio eman ziren hainbat atxiloketan. Hoi, bost egun eman, bost osei egun eman nitula komisaldegian, bain komunikazioan, eta bain ni eta bain Luis, elkarrekin atxilotu gintuzten, eta egun nire bizitzako, egun nire, nahiko, txarrenak izan ziren. Argi eta garbi izan behar da, egun horien nik uste dut atxiloto gaituzten gazte horoi, egun horiek bizitzako txarrenak direla. Eskutan zaude eta egin dute nahi dutena. Kasuan baita ba, torturatu gintuzten, botxak jartzen eta golpeka eta fizikoki baita jiputu gintuzten asko. Eta gero ja hori, ba, pasa ginen Marlaskatikan, zen lehen Marlaska izan zen instruktor, epailea, eta nire kontatu nizkion nire tratu txar guztik, eta bera beste aldera begiratu zuen, eta nire nitaz paso egiten zula tipoa. Gartzelara sartu nintzenen, ba, kriston lasaitasun hartu nuen. Hori baina eta nintzutu nuen. Gazte guztik, ez? Pasatzen dira porrengain komunikazioan, sartzen dira gartzelara eta so, kriston lasaitasuna hartzen dute. Beraien eskuetan zegoen zerbait zen, informazioa ateatzeko tresna, ez? Ilegala da, baina beragi legalki erabiltzen dute. Bai beraiek, epaileak eta onartzen dutenez, ba, erabiltzen dute, o, erabiltzen zuten. Eta hori erabiltzen dute, ba hori, ba informazioa ateatzeko. Gai eta batzutan denetan gezurra izan, baina hori erabiltzen duzuten, gero aurrerago beste gazte batzu ba, atxilotzeko eta ba, ikusi genuena. Gu atxiloketa ondoren, ba, heldu ziren ez dakizen ba, atxiloketa horiek pasata, beste atxiloketa batzuk, eta holan, ba, narru da, no parar, eta denak. Osa, bai, gure epaiketan eta bestekien epaiketan guztiak politika, epaiketa politika izan direla. Osa, batik bat, auzitegi nazional egin direlako. Hori lehenen da biziko puntua. Frogak, ba, komisaldegian egindako ba, deklarazioak balio izan dituzte urteetan zehar ba, akusazioak egiteko eta ba, gartzen zigorrak ba, jasatzeko. Genean egiten zara gartzelara. Osa, eramaten duzu alduzun bezala. Orduan, ba, kirolakin, ikasketekin, jokuekin, dena delakoekin, baino, eta, oza, bai momentu onak eta polita bizi izan ditu, baino ba, baita ere momentu latzan, gogorrak, oza, eta lehen, kriston enfrentamentoa zuden bai urdinen eta gure artean. Orduan hori kriston tentsioa sortzen zen, eta gure artean baita kriston zama zen. Gero baita momentu latza, ba,
Ba, hori, ba, gure kide batzu, ba, joan izanak, ez? Ba, esatu du, ba, igual, ba, Bellonena, o Antxo, o Keparoiona, o bestea bestekoa. Nik herri garrisekin bat egin nun, oza, desde primer momento, oza, baino, argi utzi nun, oza, nik ez nuela parte hartuko, oza, zen justo gartzela diatean nintzeneko. Oza, atean nintzen maiatzean eta justo ba, hilabete eta piko pasata berriro barrura, ez? Esan zidaten sartzeko. Eta nik argin nukaten, oza, denbora gutxi pasan duela familiakin talako talagunekin, eta orduan erabaki nuen noi, nire herrira joatea, nire familiakin egoteko, eta ez diskutatzea, baizik eta nire herrian egotea, alnuen denbora guztia. Eztabaida hori nahiko luzea izan zela eta eztabaida nahiko potentea izan zela. Ezen ere erabakitzen, no, eztabaidatzen gauza simple bat baizik eta oza, ondorio nahiko garrantzitsuak ekarri litzateke, no, ordun. Nik goratzen nahi gartzelan, gu, bai gure asamblean ba, alde ez, ba, bai menenaren alde, o, da, kogernos los beneficios, ta. Netzako errezena izango zen, ba, ne hoi urte bat gartzen zitzaidan, eta ez, ba, nik ez dute zer egingo, da amatzatea amar behatzi urte, egongo naiz beste urte bat hemen, eta baina nire hoi pintzatzen, seketze konsekuente kon lo que se dice y se hace. Orduan, ba, nik argi gartari binukan hori, ba, ba, eskatu bar nitula ba, hemena, bez nietzako, zen ni hoi azken finean urte bat gartzen zitzaidan, baina dauzkal lagunak eta kideak hor dauzkatela horrein dikantzak izen bat urte, eta baizik eta beraingatik, ez? Ba, hemenak asira baten, ba, hemenak botan itun, eta onartu zizkiaten. Daikago harraroa izan zera, baina, bueno, ne, oza, ba, alde batik poza, eta beste alde batik, ba, kriston ez jakintasuna, ez, oza, lehenengo izan, oza, izan nahitek, ez dakiz zer, doi, ba, kriston pasua izan bertzela, epepakaren itza, eta mundu guztia, eta, baina, bueno, eta gero, ja, aurrerago iritsitzen hirugarren gradua, orduan, ba, ikarri duten ona, Kundaz, eta eman, hemen ez eman du eta azkeneko hilabetea. Hirugarren graduan eta osea ni badakit egin dudana, bai EPPkarentza eta bestekientzako izango dela o espero dut izan behar dela, ba osea un aliciente, ez? Eta bueno, a ber, orain ikusi beharko dugu a ber gobernua zen nolako pausuak ematen ditun. Animo! Bai lehen, bai orain eta bai beti, arrona gola egin dudanaz, eta bai militatu izanagatik, oza, izanaz. Hori nik uste dut nirekin etorriko dela beti da, eta hori, arrona go militatu izanaz. Oza, hori, naiz eta hamar urte barruan egon, hamar urte eta piko barruan egon, oza, ni arrona go egin dudanaz eta militatu izanaz.